Egunon, Barbi! Kaixo, Mikel, Zer modu zaude? Ondo. Haze nolako erakusketa, zer da hau emakumea? Gauza guzti hauek zuek egiten dituzue? Bai, hemen egiten ditugu. Hemen maiatzan? Dena. Si, marabia. Baduzu denbora pixka banerekin hitz egiteko? Bai, noski. Aizu, kontatu pixka bat historia, noiz ireki zen maiatza? Bueno, maiatza ireki zen duela 10 urte, hemen Donostin Aldezarrean, baina beste lokal batean. Bai. Baina oso txikia zen eta arrakasta handia eduki genuen eta mugitu ginen leku honetara. Orduan maiatza horretan zer eskaintzen duzue? Guk eskaintzen dugu gozoak batez ere eta brantxak. Gure brantxa oso famatua da. Zu gainera argentinarra zea. Bai. Oso hitz egiten duzu Ah, euskaraz. bai, eskerrik Eta hemen asko. gehienak denera argentinarrak dira. Bai. Hemengo gozoak ere Argentinatik ekarri dituzue? Bai, adibidez alfajoreak. Bai. Alfajoreak eta daukagu gauza asko dulce de lecherekin. Guk Argentinan jaten dugu dulce de leche asko. Ekarri dugu, probatzeko eta jendeari asko gustatzen zaio. Euskaldunei orduan gustatzen zaigu Argentinako gozoak. Bai, asko. Jendea etortzen da erostera eramateko edo hemen hartzeko. Ba, niri Barbi gustatuko litzaidake alfajore horiek probatzea. Posible izango da? Bai, noski. Eta hau da, Ana, gure gozogila. Gozogila, kaixo Ana. Kaixo, Mikel. Bueno, ba, prest gaudeia denatarako, hasiko gara lanean. Bai? Bai, hasiko gara. Guazen. Maza egiteko ditugu irina, arrautzak, gurina, glas azukrea, maizena, limoi pixka bat eta lebadura. Glas azukrea, limoi pixka bat eta mantekila pixka bat botako dugu eta dena nahaztuko dugu. Batuko dugu irina, maizena eta lebadura. Erdia botako dugu, orain beste erdia botako dugu eta berriro dena nahaztu. Orain da bera. Oso ongi. Oztu egin behar dira eta gero beteko dugu dulce de lecherekin eta apainduko dugu kokorekin. Ke maravilla, zer da hau? Boa, oso ona. Batzuk hartuko ditut, kanpora joango naiz, eta jendeak zer esaten duen bai? Gora maiatzak, aio, ze ona! Maiatzak lortu du nire kalitatezko seilua. Gora maiatzak! Maiatzako alfajoreak, oso goxuak. Iepa, kaixo. Ez zu probatu nahi. Maiatza kafetegian brunch oso ona jan dezakezu. Baina ze ordutan jaten dira brunchak? A. Goizeko 8:00 11 arte. B. 11:00 ordu batak arte. Eta C. 3:00 6 arte. Onartuko dizut, Bai. gosaria eta brantxa zehazkire, Bai. egun guztia irateula. Brunchak badakar ordutegi bat. Zein da? Breakfast eta lunch ez, osea horren tarteko ordutegia izan beharko litzateke. Honek asko daki. Bigarren aukera. B. Zuri B aukera horrek eman dizu aukera, hauxe bat probatzeko. 11:00 ordu batak arte. Halaxe da! Ez dute probatu nahi. Oso nago maiatzan egiten dute. Exitazo. Hello. Alfajore. Hello. Konnichiwa. Where are you from? Desde Estados Unidos. Do you speak English? Yes. Desde Estados Unidos. Do you like provare? Yes. When I say konnichiwa, brunch, lunch and brunch, what I'm talking about? 3 aukera daude. A music group. B, I talking about food, and C, they are clones. Zer izan daiteke? Probably food. With food. B. Yes. I talking about food. It's food. Thank you very much. You probably. It's good. Oskin lasai egin. Goxua. Oso goxua. Congratulations to question the now you. Brunch batean ezinbesteko platerak badira. Adibidez. A. Tostak, fruta eta arrautzak Benedikt. B. Saltxitxak, izokina eta maionesa. Eta C. Hamburguesak, patatak eta ketchup. A. Zuk A. Tita batean esan du Benedikt, baritzen da jandula. Alaxe da, oso ongi hartu ezazu. Zuretzako alfajore bat. Goxua, paella bat egin behar duzu. Nahizu laguntzaile bat? Venga, guazen, paella egongo dugu. Venga, nik lagunduko.